Maialen eta Xavier, zeinen goxo, zeinen eder, aurkeztu duzuen gure mundua, bihotz bihotzez mil esker. Eskerrik asko programari, biba zuek! Biba zuek! Eskerrik asko ETB emandako aukeragatik. Biba zuek! Azparogiko piraten partez, hau babia zuek eta eskerrik asko. Kaixo, eskerrik asko aukera honengatik. Biba zuek! Kaixo, biek bateko Josune, Lipon eta Lua gara. Biba zuek osatzen duzuen talde guztiari, mila esker, gure elkartearen berri emateagatik. Kaixo, 32tik eskerrak ematen dizkizugu. Hemen gaude zure laguntzarengatik. Biba zuek! Biba zuek! Egunon biziposako lagunak, egunon Biba zuekeko lagunak, mil esker guztia zuek egin duzuten guztiagatik, eta Biba zuek! Ijitoentzat oso garrantzitsuak dira aukerak hauek. Ijitok parte hartu behar dugu. Eskerrik asko! Naiztuke! Biba zuek! Niretzat proiektu honetan parte hartzea izan da errefuxiatu kanpamentuetan zegoera larrian bizi diren jendeari jakinaraztea eta gero beste ahizpa bat edukitzea. Biba zuek! Asko maite zaitut, eskerrik asko, Sahara Horra, tahia zuek, biba zuek. Kaixo lagunok, Gehitu elkartetik eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen saioetan Euskal Herria anitza erakusteagatik, baita genero identitate eta orientazio sexualaren aniztasuna ere. Biba zuek!